Goizetik eukiko gauz kotxeak etortzen pizkanaka, goizeko beraz iterditan hasiko dira kotxeak etortzen landako gunera. Bertan eukiko gauz verifikazio administratiboatek eta teknikoak, hori lizentziak ikusteko eta kotxia seguridade aldetik eta ondo dagoen edo ez jakiteko eta horlakoak egiteko erabiltzen da. Eta gero kotxiak egongo dira ordu batak arte landako gunean. Ondoren, ordu bat erdi inguru edo, joko dugu Mañariko asistentzira, bertan dago asistentzia gunea montauta, dana amantegiko kanteretan. Eta ondoren, 3:00 hasiko dugu karreria, entrenamentuko pasada bat, eta gero 2 manga ofizialak. 2 manga ofizial horretatik bat hartuko da denborarik onena ikusteko. Eta azkenik 8:00 aldean emango duz premioak Mañariko plazan. Kanpeonato bi daukauz, txapelketa bi, bata turismoen aldekoa eta besteak monoplaza izen dizenak, barketak. Barketan aldetik daukagu Sergi Pañeia, guk uste dugu favoritoa izango dela proba irabazteko. Eta beste alde batetik daukagu turismo mailan bastante piloto daoz, ez? Irabazleen artean egoteko moduan Aitor Ramirez, Aitor Arakistain, Lebeiti, Durangarra eta Inigo Labego Geaskoetxea Txondoarra. Guk uste dugu hor lauretan artean egongo dela lehia. Goizetik kotxiak ikustea ondo goten da landako gunean, azken baten ambientian sartzen da pertsona bat, da egun ona egiten badau eta espero bai etzeitia, Urkiola handia da jente asko egoteko da ambiente oso polita goten da. Nik uste dut probatzea ez datorrela txartoz, jente askori gustatzen zaio hori ikustea, eta espektakulo asko dago, da piloto asko, aparte ambientea dagoen ambientea oso polita da, eta egun pasa joateko oso ondo dago. Orduan, animatu eguna pasatzen, da han ikusiko gara.